daukagu. Pasan eri esan diote badaudela pixuak. Libre, hombre, hombre. Jopelas, erroiatu zaitez, ez da? Eta, esan zuen, ez da pentsatu ere, zoaz hemen ikan segituan. Jopelas, que pasa, tia, erroiatu pixkabat. Eta orduan, repe rokeroa, konturatu zan, gauza batetaz. Zer, konturatu zan, etxe honetan, bazela, balkoi bat, eta orduan esan zuen. Badak ez zengo dudan. Okupak egiten duten bezala, salto egingo dut, eta balkoitik atzartuko daiz etxera, guatxe! Eta orduan, zea, karrerile hartu zuen. Balkoira iristiko. Salto egin zuen, baina badakizu ezer gertatu zitzaion? Eskua trabatuta geratu zitzaion hemen, hemen balkoian. Ai, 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 sokorro! Dena repikatzen zuen, sokorro! Haide eskua, ez ditut lagundu, mesedez, lagundu, lagundu, lagundu. Eta handikan antzebilen, erripo, erriko lapiko tontua, txori buru xamarra. Bakiz ez zein? Domingo Gorringo. Ze pasatzen da? Baina, repe, zeite zuor, etxi zaite, hombre! Sokorro lagundu! Mekatziz, repe, lagundu behar diot, zer egin dezaket? Domingo Gorringori badakiz ezer gustatzen zitzaizkion? Dominak gustatzen zitzaizkion. Jendeari laguntzea eta horren truke, dominak zantxulito xamarra. Lasoi, bentxe noata! Artuzun karreila honek ere, salto egiteko eta laguntzeko. Salto egin zuen! Baina galtzetatik irrist egin eta jata... Ai! Ai, nire burua! Ai! Horaz izan, oiugan! Amatxito! Eta handikan bakizu zein azaldu zen? Ambulantzi bat. Riru! Eta erizain bat neskatotore bat azaldu zen. Ui! Domingo! Altxa zeitez! Altxatzeko! Burua desatzeko ez dere burua! Ui! Lasan! Eta orduan, ambulantzian sartu zen. Eta bakizu zer hartu zuen? Jesu Kriston xiringa! Eta joan zen. Domingo begira! Xiringa bat! Aldotek! Alde hortek! Alde! Zer egin dezaket? Ai, Domingo! Hilko zaitor! Badakit! Aspirina bat! Eta hartu zuen, Jesu Kriston aspirina! Domingo, tori aspirina! Atzi, utzi pakian, alde bendik! Zer egin dezaket? Ai! Eta ambulantzian sartu zen, eta esan zuen, Iesta! Badakit zer egingo dudan! Eta hartu zuen, Jesu Kriston tirita! Domingo begira! Ui, tirita ba nere bururako, jopela ze ondo! Tak, eta tirita jarri zion. Ze ondo nagoen! Eta orduan zer gertatuko? Ba, hori ikusirik, ba beste remediorik ez duela izan, gure solen ikurrak, andereak. Eta reperrokeroa. Eta Domingo Gorringo etxe bizitzan bizitzen geratu zirela. Reperrokeroa zintzilik balkoitik, lehenengo pixuku balkoitik, eta Domingo Gorringo hor lurrean bere tirita erraldoiarekin. Beraz, etxe bizitza osatzen ari zaigu. Lagundu idaztue. Bigarren pixuan? Lehenengo pixuan? Bigarren tartean? Hirugarren pixuan? Zintzilik lehenengo pixutik? Eta lurrean tiritarekin? Domingo Gorringo erriko tontolapikoa. Baina orduan esan zuten, ke pasa? Karo, repek entzun zuen, hor kantaba zeukatela. Eta orduan esan zuen, ke pasa, guk ere kantaban nahi dugu. Eta esan zuen, solemikura, bueno, bale, kantatxo bat prestatuko dugu, zuentzat ere. Eta horrela, reperen kanta zoragarri hau prestatu zuen. Rokeroa, berazan bezalakoa. Repepe, repepepe, repepe, repepepe, repepe,
naiti rokeroa zintzilik nagoni lehenengo balkoitik pentagramatikan pora eta ez daukat bizilekurik baina ala ere bizi bizi nahi pozik eta Domingo Gorringori ze kanta jarri zion Gora Domingo Gorringo Gora Domingo Lurrean nago so txintxo Tirita bat eman ez edez Ta ez dut negar egingo Eta horrela xek eratu ziren, bi hoiek ere etxe bizitzan bizitzen. Horrela xek eratu ziren, ja? Etxea betetzen ari zen, tartetxoren bat edo geratzen zen, eta lako batian, badakizu zein azaldu zen? Fatali mamua. Kaixo! Solen ikurran derea, pixkati zutu zen, Baina zu, zein zara? Ni fatali naiz, fatali mamua. Eta zer egiten duzu hemen? Begira, nire historia oso sinplea da. Nik urte asko pasa ditut gaztelu batean bizi nintzen. Baina gaztelua joanen egunean erregintzen eta orain hementxe nabil, herri-zerri etxe edo gaztelu baten bila. Eta entzun dudanez herri honetan etxe bat egin dezutela, pentsatu dutea tartetxo bat niretzatea baote dagoen, zenik ez dute leku askorik behar. Tartetxo batekin bolatzen naiz, ba, luzu tartetxo bat. Aber, ikus dezagun. Ea. Lurrean, tiritarekin. Zintzilik, repe. Lehenengo pixuan, Mikel Minali. Bigarren pixuan, Solferino. Laxaro iru, bigarren tartean, eta Simon iru. Begira, tartetxo hau, libre daukagu, lehenengo tartean, nahi aldezu. Bai, nola ez dut banaiko, espeziala niretzat. Eta fatali mamua hortxe gehatu zen bizitzen. Eta esan zuen, txon, fatali. Haizu, zuri kanta gustatzen zaizkizu? Nola ez ba, ez zaizkiba gustatuko. Ne gaztelun, zaharrian, kantatzen zizkiaten. Bueno, bazuk ere kanta bat izango duzu. Eta horrela, fatali mamuari kanta bat prestatu zioten. Lehenengo tartean korterik dago mamua Lehenengo tartean korterik dago mamua Fantasma fatalin naiz ni Fatalin naiz ni Fatalin naiz ni Fantasma fatalin naiz ni Fatalin naiz ni Fatalin naiz ni Eta horrela xe jarri ziren guztiak bizitzen pentagrama enea etxean Baina repe, badakizu oso musika zealea zela Eta orduan proposamen bat eintzun Aizue, oso ondo dago gutako bakoitzak pixu bat izatea Baina falta zaio etxe honi kanta bat guztien, zat? Ez? Eta izu iruitzen. Bale, eta horrela, kanta bat sortu zuten, guztientzat baliagarria izango zena. Eta kanta hauxe da. Dolurrean bordago, rekantatzen jotaken, hierren kaharaikin, faegan etorri da. Eta bukateko Eta batek izan zuen Besteak Inork ez zekien nola bukatu kanta Ai, eta bai zer egin behar dugu Inork ez daki Ordan joan ziren Euskal Herriko musikaririko berenen gana
joan ziren piano jolen gana, trikitilarien gana, txistularien gana, baina inork ez zekien nola bukatu kanta. Dena saiatu ziren bukatzeko, po! Ze zaila, orduan erabaki zuten munduari buelta bat ematea. Eta joan ziren Bienako orkesta zuzendaririk oberenen gana. Ez zuen aurkitu, erantzunik. Joan ziren Indian sitar jole batzuk izaten dira oso musikari honak. Baina ez zekiten bukatzen. Jazz musikaririk oberenen gana, oso musiko honak dira jazz joleak. Baina ez da horrela ere. Inork ezin zuen bukatu. Eta desesperaturik etxita, ja berriro itzuli ziren bere txera. Denak triste esan zioten, baina ez dugu aurkitu kantaren bukaerarik. Tarrepek proposatu zuen. Aizue, zergaitik ez dugu berriro saiatzen gera eta agian azaltzen zaigu irtenbidea. Oso ondo. Eta orduan erabaki zuten berriro saiatzea. Ba. Izan da, ze? Zein izan da? Zein izan da? Izan naiz. Baina zu zeintzea? Dorotea, Dorotea Bordoka. Eta zer egiten ez du hemen? Begira, ni bizi naiz Dortoken herrian. Eta bidaitxo bat egiten ari gara munduan zehar. Eta gaur hemen azaldu gera. Nere lagunek bagoietan lo egin behar dute, baina nik nahiago nuen beste etxetxoren batean, eta entzun dut hemen musiko eta etorri naiz musika asko gustatzen zaidalako. Eta izu, eta nola zenekien kantuaren bukaera? Eta kit, atera gintzai. Eta denak oso pozik joan ziren, bale Dorotea, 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 oso pozik. Aizu, eta zer nahi dezu esan zioten? Jo, begira, gaur gaua pasatzea nahi nuke, hauzten dira zuten txokotxoren bat horrela gaua pasatzeko. Eta esan zuten, begira, etxe guztia okupatuta dago, baina libre daukagu. Hirugarren tartea nahi aldezu zuretzat. Oso ondo, gaua pasatzeko, espezial. Eta horrela, Dorotea Bordoka, hirugarren tartean bizi zen. Eta horrelaxe osatu zen gure etxea. Pentagrama enea. Gogoratu dezagun, bukatzeko. Bigarren pixuan, solferino. Lehenengo pixuan, bigarren tartean, hirugarren pixuan, balkoitik antzintzilik, lurrean tirita handi batekin, lehenengo tartean, eta hirugarren tartean, torretan. Eta ala bazan, ala ez bazan, atera dadila pentagrama eneako plazan.